pausua mai inguruan daukagu, eta, bueno, nire izena mai arroio da, nik idatuko dut, baina protagonistak hemen nire onduan ditut. Orduan, momentutxo baten, hasi baino lehen, aurkeztuko dut zubedaz. Txuleta ekarri dut, ose, urduri xamar nao, eta... Orduan, lehenengo eta hemen nire onduan Raquel Gamito dau, gaur egun doktoratu aurreko ikertzaia da UPV-en, EHU-en, online irakaskuntzan esperientzia luzea dauko, eta horren adibide da momentuan UE-un bi online ikastaro ematen ari dela. Eta gaur hasten da online gradu ondokoan, ezikate gradu ondokoan ere parte hartuko dauela. Orduan, ongi etorri, Raquel berriro. bere onduan Itziar Kereixeta, irakasleen prestakuntzan aritu den profesionala da, informatikaria eta psikopedagogoa eta gizarte hezkuntzan diplomatua. Egunean Airea e-learning sortzailea da, ameslaria ere dala esaten dau, alaxe da, ez da? Eta magisteritza eskolan ikate irakasgaia ematen dau EHU-n. Eta bere onduan Maki Irigoien, bigarren hezkuntzako irakaslea, online irakasle bezala EHU-n UPV-en antolatzen dan eskidetza esku hartzen ikastaroan parte hartzen dau, 10 kreditokoa da eta 3. Edizioan murgilduta dau. Ordan ongi etorri hiruroi eta bueno, gradundoko esamin hauen. Bai, inguru honek edukiko ditu 4 galdera, bale? Osea, nahi dugu pixkata harina izatia, ze normalian bai inguruetan gertatzen dana mini itzalditsuak izaten die, bakoitzak bere roiuak akotzen artean kontatzen dau eta gaur ez dugu nahi alakorik, ez? Orduan, 4 galdera planteatuko ditugu eta 4 galdera horietan, ba, danek hartuko daue parte, modu fresko eta harin baten, bai? Orduan, zuek bai galderaren bat baldin bauko zue, harina baldin badabe, ba, sentitu libre altzatzeko eta esateko, bale? Bueno, orduan, lehenengo galdera. Moodle oinarri hartuta, ba, online irakaskuntzan inguruan arituko gara, ez? Orduan, lehenengo galdera, nahiko begibistakoa da. Azken finean da, zer desberdintasun dauen aurrez aurreko irakasle baten eta online irakasle baten artean. Igual, azteko, oinguan Raquel egin mugotzatitza. Bueno, ba... Nire ustez, desberdintasun netako bat, izan daiteke aldez aurretik dagoen lana edo prestakuntza lana. Egia da, irakasle guztiek egin behar dutela aldez aurreko lan hori, ez? Bai aurrez aurrekoan, bai onlinean. Baina agian onlinean prestakuntza lan hori are garrantzitsuagoa da. Azken finean prestatu behar duzu irakasgai bat edo ikastaro bat non ikaslea erabat autonomoa izan behar den, ez? Egia da, irakaslea beti dago pantailaren bestaldean eta laguntzeko prest, baina agian ez haude ikasleak behar duen momentu zehatz horretan. Orduan horregatik, ba, bueno, edukiak eta zereginak oso argiak izan behar dira, egitura asko zaindu behar da eta horrek eskatzen du, ba hori, aldez aurreko lan hori oso potentia izatea. Ba, nik esango nuke prestaketa horretan lanik handiena edo egin behar den alegina da oreka metodologikoa. Hau da, gertatzen zaiguna, hemen irakaskuntzan irakasleo gara gaienok ez da edo izan gara, gauza bada zerbaiten inguruan jakitea eta beste gauza bada gai izatea kontatzeko, ezta. Eta gertatu zaigu askotan, gai batzuk errezago kontatzen ditugu, azaltzen ditugu eta beste batzuk zaiago. Ingurune digitalaren aurrean jartzen zarenean, gertatzen zaiguna da, dana sartzen denez, ba, sartzen dugu eduki, pa. Eta orduan, nik uste dut, oreka metodologikoa hori, zure hartzaileei egokitzea benetan, zuk prestatzen duzuna, ibilbide horretan, benetan kontuan izateko taldearen ekarpenak, nori zuzenduta dagoen hori, oreka metodologikoa horretan dago desberdintasun nagusiena nire ustez, ez da? Benetan nire esperientzian oinarrituta arrakastatsuak diren ikastaroak ez dira normalean edukien aldetik. Benetan edukia munduan dagoelako. Egia da, zuk ere egin behar duzula hautaketa bat, ezta, eta zerbait kalitatekoa eman. Baina gero eta gutxiago, eta hori benetan, oreka metodologikoa horretan edo diseinuan, eramaten baduzu parte hartzaileen errealitatara, diseinu edo oreka horretan, nik uste dut hori egiteko gai, da desberdina egiten gaituena.
pixka bat, bai. Zuen ariari bai. Jarraitu. Azaldunaz, bai. Bai, ni ere horti pasa naiz, eta, bueno, ni normalean, bigarren hezkuntzako hori ikasle izan da, badakit aurrean nor dudan, gutxi gora bera, badut olako, ez, adin bateko ikaslea, latina eta greko ematen dunik, bara, badakit zer diren edukia, claro, EHUtik iritsi zitzaigunean aukera ho, ezkidetzaren inguruko zerbait eskaini 10 kreditu 250 ordu, sekulako erronka izan zen, ez genekielako garbi, nor egongo zen bestaldean. Eta hori izan zen guretako lanik handiena, pentsatzea, zerbait diseinatzea, baliagarria zena, horra biltzen zen edo zeinendako zerbait eraginkorra izateko. Eta hor denbora eman genuen eta izan zen sekuleko erronka. Nola sortu zerbait, edo zintzela hurbiltzen zela horretara, eta hirugarren edizioan gaude, beraz ja, lehen urtean izan zen perfil bat gehiago zen igual berritzeguneko kideak, bigarren urtean bestelakoak izan ziren, agertu ziren unibertsitateko irakasleak, agertu ziren hezkuntza formalekoak, aurten agertu dira lehen hezkuntzako eta aurre hezkuntzako pilo, irakasle pilo, orduan, gure kezkatzen nola lortu diseinatzen genuen hori denentzako baliagarri izatea. Eta nik uste dut hori dela garrantzitsua. Bai, anistasuna, azkenean anistasuna erantzutia, ez? Dau esaten dozun horren atzean. Baina horrez horrekoan hori begertatzen da, ez? Osa, ze, ez dakit, zein da desberdintasuna, ze nik horrez horreko ikastaruak edo klasiak eman izan dut txiduanean, bebai, anistasun hori danok hartzen dugu kontuan, ez? Orduan, zein da benetako desberdintasuna anistasunari dagokionean horrez horreko eta onlineko irakaskuntzan? Ba, nik uste da justu pentsatzen duguna aldez aurretik kontrakoa. Zu pentsatzen duzu online egiteko superondo gida egin behar duzula, eta nire ustez malgutasuna onuragarria da. Ze benetan anistasunari erantzuteko egin behar duzuna da luzatu eta egokitu. Ezta. Eta malgutasun hori benetan inguruneak ematen dizuna, da ez da entzutea. Ezta. Eta horreka horretan, bai? Bai, hori da. Eta zuzenean badituzu datu gehiago egunero, ez, neurtzeko aurpegiak, sentsazioak, zuzeneko datu horiek. Olenean, erne ibili behar duzu beste seinal horiei, ez, ere bai. Karo, baduzula, baino hezkuntza formalean behintzat, anistasun horren barnean mugitzen den estandarrak txikiagoa da. Eta gero kontuan izan behar da, online unibertsitatera hurbiltzen denak, baituela realitate ezberdinak. Ikasleak, ikasle direnak. Lanean ari direnak eta osatu nahi dutena bere prestakuntza. Helburu zehatza dutena, helburu zehatzik ez dutena. Hor, anistasuna areagotzen da, nik uste du gehiago. Eta falta duzu zuzeneko hori. Gure kasuan, bat iten dugu presentziala hori nolabait baretzeko, lehen aurpegia jartzeko, ez? Eta gero, gainerako guztia online da. Eta egia da ez dela hotza badituzula datuak, baina egia da ere urrunago ikusten dela anistasun hori, ez? Nire ustez ere beste anistasun mota badago onlineetan, eta da aurrez aurrekoetan klase ordu edo ikastaro ordu horietan jende guztia dago leku eta egoera berdinean. Naizta zure egoera edo zein izan da, baina momentu horretan mundu guztia dago leku eta momentu berdinean. Onlinean, ba, bueno, bakoitza bilatzen du bere momentua, ez? Orduan ere momentuen anistasun hori ere kudeatu behar da. Norbaitek galderaren bat, honen inguruan, edo nahi dozue komentarioren bat egin, zuek ere parte zarete, eh? Bestela, urrengo galderara pasatuko gara lan, arin-arin. Orduan, esan dugu desberdina dela, oza, lan irakasle izatea eta aurrez aurreko irakasle izateak baditula bere desberdintasunak. Orduan, urrengo galdera izango litzake, ze gaitasun garatu beharko leuken irakasle batek, online irakasle on bat, zene dut, ganoraz, eitzeko bere lana. Ze, online irakasle denok izan gaitezke, baina bueno, ondo egin nahi badugu lan hori, ze gaitasun garatu behar ditu irakasleak. Erronka, eh? To. Itziar, nahi badozuen guantzuk? Bai, bueno, gaitasunak. Lanak benetan, pasatzea garren, nik uste dut arri daukagula. Ez da gauza bada ikastaroa prestatzea, edukitzea, ez da, oza, edukiak eta ibilbidea, zer egingo duzun, erabaki eta gero dinamizatzea edo aurrera eramatea, edo abeli asko gustatzen zaio mudean, tutoretza lanak egitea. Hori, gaitasun oso desberdinak dira.
Bata da, diseinu erabakitzea, eta beste gauza bada, soziabilidadea edo taldea aurrera eramatea, ezta? Nire ustez, aipatzearen zerbait, aipatuko nuke malgutasuna eta gero ikuspegi globala edo sistemikoa, ezta? Gela virtualetan giroa dago eta hori ikusten da. Eta zuk benetan erabiltzaileen esperientzia osoa zaintzen baduzu, lehenengo harrebanetik, ba ongi etorria ingurune digital honetara, pasaitzen rolloa hori ematen diguna ba hori ez dugu aurkitzen eta sentitzen garela txarto, porque ni nago txarto zaintzen baduzu hori benetan, ba, hurbiltasunez, ezta, pertsonak gara, hau gure gui laguntzeko dator. Guztiok nik uste dut egon gara noizbait telefona bota nahi dugula, ezta? Osea, baina benetan botako zenuke, osea, etorri da, teknologia etorri da laguntzera, baina gira de batzutan, ba hori zaltasunak ematen digula, ezta? Hori guztia, benetan ikuspegi rol honetan, ikuspegi globala ikusten baduzu, zaitasunak eduki baituzte erabiltzaile askok ikastaroan hasiera emateko, hori itxegin behar da, eta zaindu behar da. Ezin dugu uko egin errealitateari, ezta, jendea izorratuta badago, ez dakitzen bategun, sartu gabe egondalako, gure erruagatik, edo ez dakitzer egondalako, ba hori, orduan, nik esango nuke, ba hori, ikuspegi global hori como gaitasun bat oso garrantzitsua, ezta? Benetan jendea zertarako etorri den entzun, ezta? Zertarako etorri den, zer egiten nahi diren, ze beretzean egotea ez du esaten, ez duetela ela egina egiten, benetan ikasteko eta beste gauzak utzi dituzte hau egiteko, eta zelan agundu aldiezu, ezta? Aipatzeagatik bakarrik gaitasun bat, ikuspegi global hori edo sistemikoa, prozesuan, zer nahi dute, bai? Baita ni zure eritik tiraka, zaintza maiuskulaz esango nuke, zuk aipatu duzuna. Nik uste dut hain arrazionalizatua dugun honetan ta teknologiarekin gehiago oraindik, ez? Zaintza bai plataformari, ez? Bai edukiei, baina bai pertsonei ere, ez? Pixka bat zaindu. Eta zaindu detaile txikita, baina detaile handietan. Eta hor egon, ez? Batez ere momentu puntual kritiko batzu badira hasierak. Lehendabiziko bi hiru asteetan ernegoan jendeari ikusteko nor sartu den, norrez, nor dagoen galdetu, zerbait pasatu zaizu etzarela sartu azken. Fiskat zaintza hori, zaindu bizitzan, lehen aipatu dutena ez, bizitzan gertatu daitezkeen gora bera horiek, eman espazioa diseinatzen duzun ikastaro horretan, zure bizitzan hankaz gora jartzen bazaitzu zerbait, aste izateko rekuperatzeko, jendea ez gelditzeko kanpo, eta zaindu edukiak, baina nik uste dut gehienetan edukia direla errexenak, ez? Ze hori da normalean gehien kontrolatzen duguna. Zaintza beste aspektu hietan, ez? Ukor, eta esaten entzun jendea. Ebaloketa jendeak hitz egiten duenean, esaten du, aukera ematen duzuna, bihotzen sentitzen duela. Eta gero hori barneratzen baduzu, hobetzen da, haunitzu egin duzun prozesua, ez? Eta hor aldaketak urtetik urtera. Eta hori da, hobekuntzarako hori, zaintza. Bueno, ba, zuze gehitzeko. nire ustez, zuek aipatutakoaz aparte, hausnarketa gaitasuna eta jarrera positiboa. Egia da, agian ez dela bakarrik onlineko irakaskuntzaren ezaugarri bat soilik, irakaskuntza, hezkuntzaren ezaugarri bat izan behar dela, baina honetan ere azpimarratzea, online irakasleak eduki behar du hausnartzeko gaitasun handia, bizi dugun errealitateaz kontziente izan behar da, gertatu diren aldaketak ulertu behar ditu, eta hoiekin batera, bueno, hezkuntza eredu berriak aplikatzeko gai izan behar da, ez? Gainera, hori egiteko, bueno, sinbestekoa da online irakaskuntzan sinistea, ez baduzu sinisten, ezkoa sinora, eta bueno, aldaketekin batera tortzen dien moldaketa horiek egiteko interesa izatea eta bueno, pues aurrera egitea, ez? Azken finean irakaslearen hausnarketa eta inplikazioak bueno, baldintzatzen du ikasleen interesa eta jarreraren. Segitu nahi dozue? Ba, nik bai. Hemen, pixkat laburtzearen, komentatu dozuena. Komentatu dozue malgutasuna, ikuspegi sistemikoa edo globala, entzuteko gaitasuna, ez da lagutxi, zaintza, maiuskulaz, hausnarketa, jarrera positiboa,
Moodle. Bai? Plataforma digital bat. Zan nahi dut, zegertatzen da gaitasun digitalarekin. Ze, karo, horiek guztiak oso garrantzitsuak dira, eta horrek ez ditut gaitasun digitalaren atzetik jarriko, eh? Baina egia da, bueno, ni bintzat eskoletara goten hasen dian formazioa matera, horiek guztiak oso ondo ulertzen dituzte, baina online irakasle izateko gaitasun digitala ulertu beharko dugu, ez? Edo konsideratu beharko dugu, edo bigarren maila batean dago. Pelota zuen. lehen mailako kontua da, ez? Ondo ulertzea zer den kompetentzia digitala, zer den ez dela bakarrik gauza gailuak erabiltzea, baizik eta aunitzez gehiago, zer lortu nahi duzun, informazioa, aipatu denarez, ez da informazioa bakarrik biltzea, horrekin zer egiten duzu, da lankidetza, da gauza berriak sortzea, daudena berri erabiltzea, irizpide juridikoa kontuan hartuz, bueno, hori segurtasunez, bora, aipatu dinen goizan zehar, aipatzen ari ganen hainbat eta hainbat gauza, ez? Claro, egia da nik uste dut transizio momentuan gaudela, gerota jende gehiago konturatzen ari garela direla, noraino itxiko den hau, nik uste dut baditula urte batzuk, baina gauza berria dela aldi berean jende honitzen dako. Eta ez bakarrik adin kontuagatik, ze hasieran nik uste nuen, ba, adin bat badugunok, normala da, gauza hauek guztiak ez pentsatu izatea, baina arroin jende gaztea horbiltzen da, gure ikastaro sarri honetara, eta berdin daude kompetentzia digital mailan, erraten dute, ez dut garatu. Ordan ez da din kontua da, beste zerbait da. Eta transizio momentuan gaude, eta hor, ni bai aipatu nuko nuke, pues, nik nire prozesuan, gehien ikasi dudana, bai gauza formal guetaz, iazko gora dundukoan, perfecto, master batean ere bai, baina hau nitzere bai ikasi dut berdinen artean. Mokak agertu zirenean, intefa agertu zenean, nire bizitzan, bueno, moteun, irugarren urtez nago hemen, osea, niretako hori da iturri aberasgarri bat. Eta alde horretatik ere, bueno, humiltasun hori izan, badakizki gauza batzu, baina beste batzuk ez, eta, venga, sareak, ez, indarrak bildu, eta elkarrekin ikasi. Eta egia da, hori da, onarketa ezkuntzan, onartzea gauza batzuk ez dakizki gula, batzutan gozta egiten da. Baina hor, ja, sartuko inetek beste ez tabeida batean, ez? Eta ez da gaur eguna. Bai, nik uste dute hau bai dela ja beste gai batean sakona gozatzen ari garela. Ez da, gaitasun digitalak markoa eta nik uste dute errealitate baten aurrean jartzen garenean edo zein, errealitate baten aurrean edo marko bat. Ala. Ikusten dugu ere askotan ikusi nahi duguna, ez da? Eta hemen, ilirnin edo irakaslearen rola hitz egiten dugunean, guk hitz egiten dugu gure esperientziatik abiatuta. Eta gu gara irakasleak, tutoreak, diseinatu ditugu ikastaroak online, ja gaude hitz egiten online tarte bati buruz, ez da, konkretu bat. Munduan badaudelako mokak, badaude ikastaroak bakarrik edukia daukatela deskargatzeko, badagoz, beste formatuak, ez da. Eta gaitasun digital markoan ere gertatzen da antzeko. Nire ustez indargunea da eta guk uste dute ez naiz erratzen esaten badut hemen gaudelako ere eta ezagunak direlako. guk egiten dugu apostu handia benetan ezagutza elkarbanatzeagatik, ez da Moodle moduan eta hor nik ikusten dut indargunea eta nik uste dut benetan Moodle plataformak eta realitateak errazten digula. Beste medio bat alako. Gauza da, guk gure foko argi eduki behar dugulako. Benetan teknologia zerbitzuan egoteko eta ez kontrakoa. Batzutan liatzen garela, ez da nahi dugula denetarik, fase horiek ere pasatu ditugu, ez da. Teknologia guai, eta papatean sortzen ditugu ez dakizen bat erreneria, eta zertarako zan, ez da, hori da gakoa, zertarako. Zeran, bai. Bai, eta azken finean hori da gakoa, gaitasun digitala noski garrantzitsua da, eta ez bakarrik onlineetan. Irakaskuntzan, bizitzan, eta, bueno, denetarako. Eta gaitasun digital horretan, nik azpimarratuko nuke beharrezkoa dela hori ez, zertarako hori bilatzea, eta Abelek askotan esaten duen moduan, teknologiaren erabilera didaktiko hori bilatzea, ez? Hezkuntzaren alde jartzea eta hezkuntzarako erabiltzea. Oso ondo, oso ondo. Ba, pasatuko gara, baukazu zerbait komentatzeko, esan, lasai. Pasatuko gara hirugarren galderara, pixkat, bueno,
kontua da, badirudiela, bueno, gero eta ikasketa gehiago onlinera pasatzen nahi diela, ez? Ba, gizarteak eskatzen duen gauza badalako, edo ikasleek, beraiek, edo guk, profesionalek hori eskatzen dugulako, bueno, tendentzia hori da, ez? Orduan, unibertsitateko irakasle guztiak prest egon beharko lirateke online irakasle izateko, hau da, tendentzia hori bada, eta gero eta gradu ondoko, eta gradu gehiago ematen badira online, irakasle guztiak egon behar dira prest online irakasle izateko, edo batzuk aurrez aurrekora dedikatuko dira bakarrik, eta beste batzuk, nola ikusten duzu gai hau? Eta ze formazio beharko litzateke, bueno, hori ja beste gai bada, azpi gaia. Nik uste dut honi bueltarik ez du laia, ez? Bidea hori dela, eta egia da gero denek denetarako eta neurri berean ez du la gaitasunik, eta hoberena izango zela bakotxa bilatzea bere lekua, presentziala horregongo da, eta online gehiagora joango dela garbi dago. Baina ez bakarrik unibertsitatean. Bigarren hezkuntzan ere gero eta gehiagotan ari gara gauzak nazten, naiz eta gero presentziazki ikasleak, eta hor ere sortzen ari dira behar berriak eta egoera berriak. Orduan horrek ja, nire ustez ez du bueltarik. Prestakuntza ezinbestekoa. Eta prestakuntza maila guzietan, bai plataforma kudeatzeko, askotan modelek aukera honitzen baten ditu, baina guk esaten dugu nagure taldean ez, tuneatu behar da. Tuneo kurso horrek eman behar dio, zurekotu behar duzu, ez? Zuk nahi duzun toki hori ematea, bestela, arrotz gelditzen darako, hotz edo ez du betetzen zu nahi duzuna. Eta hor denbora inbertitzeko, jakin behar duzu ze aukerak ematen dizkizun, edo adituekin egon eta hor prestakuntza ez inbertzekoa, ez? Edukinekin ere gauza bera. Zer esanik ez, kompetentzietako irakaskuntza honetan, zehar kompetentziak hor daudela. Aukera ezin hobea dugu orain, virtual bide horretan hasten ari garen, edo transizio gauden horretan, txertatzeko behingoz, ez zuzenean lortzen nahi ez garena, ez? Bueno, behar handiak, baina horrek ez du bueltarik, nire ustez. Ez da bakarra izango, hori ere ez, baina guri ikaslegin bigarren hezkuntzan gertatzen zaigu. Gero eta zailago da ikasleak ordutegi lektibotik kanpo biltzea, baituztelako bere agendak, eta norma. Orduan, online horrek emango dizkigu aukera pilo ondo moldatu ezkeroz. Bai, ni guztiz ados nago, ez dago bueltarik eta onlinek izugarrizko aukerak ematen dizkigu. Horrek esan nahi du, benetan hainan hitza dan, esparru berri hau, guztion nahiak edo interesak erantzuna emateko aukera ematen digula, uste dut nik. Honek esan nahi duena, ziur zuen klaustroetan daukazuela norbait, que es antiteknologia, horrentzat ere mobi eukiko du, eta ziur aski zerbait erabiltzen du. Nik uste dute azkarrak izan behar garela, edo benetan egin behar duguna honekin aurrera egin nahi badugu, da pertsonen momentua entzun. Porque aurrera goazela guztiok argi dago, zein erritmoetan, bakoitzak bere ritmoan. Baina guztiok interesa daukagula teknologian ere, ni horrekin bat nago. Gauza da, ematea zuri zer interesatzen zaizunarekin. Eta pizkanaka joatea zabaltzen bideoiek, ez da? Zer nire ustez, ni nahiko rebeldea ikusten dut nire burua, eta horregatik ere rebeldeekin ez dakite alde jartzen naiz, ez da? Eta nik uste dute, ba hori, orain betetzen zaigunez, gero eta gehiago, ez da, eta diru laguntzak eta baliabideak etortzen direla teknologiarekin lotuta, eta hori dira, bueno, bakoitzak bere momentua dauka, oza, benetan pertsonak garrantzitsuenak bagara, hau aurrera eramateko, bakoitzak den erabakian dago ere parte bat ez da zelan aurrera eraman. Ze guk hemen gaudenok, benetan gustoko daukagu, interesatzen zaigu, eta gainera ondo moldatzen gara, kakotzen artean, ez da? Kara, guretzat horreza da. Baina hori ere ulertu behar da, ez da? Zeran, nik derrigorrez, nik uste dute ingurune digitalean egongo dira ikasteko ereduak, ba, geletan moduan. Osa, pertsonak gara, eta pertsonak ere, han daude, bakarrik teknologia. Ba, daude ikasteko eta irakasteko ereduak, pertsona bakoitzeko desberdina, eta estiloak, eta gela virtualak, eta WhatsApp erabiltzeko forma desberdinak ere, ez da? Orduan, nik derrigorrez, horri ezetz esango nioke. Bueno, ba, egia da, derrigortu, ezin da, ezer derrigortu.
aurrez aurreko irakasle izan nahi duena, pues, bueno, agian ez du formakuntza horren beharrik, baino bai esango nuke, nahiz ta beharra ez izan, lagungarria izan daitekela. Azken finean, online formakuntzari buruzko formakuntza, ba bueno, onlinea da gaur egun bizi dugun egoeraren adierazle bat, ez? Eta errealitate bat. Ordun, ba bueno, harreman zuzena du gaur egun hezkuntzak dituen beharrekin eta eredu berriekin. Ordun, onlineari buruzko formakuntza hori ere baliagarria izan daiteke, ba bueno, aurrez aurrekoan egiten ditugun praktika horiek berritzeko. Lagungarria, nahiz eta onlinera ez dedikatu, baina nire ustez aurrez aurrekoa elikatzeko ere baliagarria izan daiteke. Bueno, orduan, atzera bueltarik ez dau, ez ditugu derrigortuko, baina interesgarria da. Bueno, pixkat panorama, pixkat arraroa, ez? Ze, tendentzia hau gero eta handixoa baldin bada, onlinekoa, zuen ustez, eta oza, zuek ere nahi bazu erantzun, aurrez aurrekoa desagertuko da? Abogada del diablo, nabilitzen, pixkat. Hori da zure lana. Hori da nire lana, momentu ontan. Desagertuko da? Ez. Oso zaila da. Ez, eta ez da desagertu behar. Naiz eta onlineak indarra hartu, aurrez aurrekoak bere, bueno, aldeko ezaugarriak ere baditu eta hori mantendu behar dugu. Ez, bakotxak izango du bere momentua, personalen arabera, bere lekua eta gehienetan kombinatuko ditugu. Ne uste dunik, Batzutan segun zertarako izango duzu hastia eta nahi izango duzu gainera presentzialki zerbait, eta beste batzutan ezin izango duzu edo nahiago duzu zure ritmoaren arabera antolatu, moldatu. Claro, gero beste kontua da, online hoien barrunean ze nolako dinamika sortzen diren, ze batzutan pentsatu izaten da ere bai, ba, online da, nik nahi dudanean, claro, sortzen baituzu beste lankidetza modu batzuk ere, esan diot, gauza bat da, zure ritmoa respetatzen den ikastaro bat, eta hori zen gure beste erronka bat, baina baita ere, gauza batzuk elkarrekin egiteko, orduan, horiek ere jostea, ez? Orduan, hori izango da beste erronka bat. Online horren barnean, nola ziurtatu prozesu autonomoak, baina baita ere lankidetza sustatzen dutenak. Eta lekua eman denei. Orduan, esan nahi, eta azkenean presentzialean gertatzen dena, gertatuko da onlinean ere bai. Errakarik esan duena, ez da luzapen bat. Eta nola zuzenean presentzialean ere lankidetza ezinbestekoa den, virtualean ere izango da. Orduan, izango da aukera gehiago, nik uste dut ja hemendik denbora gutxira, hemendik 10 urtetara panorama desberdin izango dela, orai irakurtzea eta idaztea ezinbestekoan bezala, momentu batean kompetentzia digitala ere izango da, eta hor, ez da negoziatzerik, gauden munduan gaude, eta hori da badena. Orduan, erronka da erdik hori ondo egitea ziurtatzeko behar hori erantzutea. Hombre, onlinek ekartzen diguna da, muga horiek denbora lekua apurtzea, ezta? Eta ikusita, denbora ere elkartrukerako sinkrono edo esinkronoa bai, aste batzutan elkartrukerako aste jarduera batzuk egin nahi dugu bai, baina ez zara joan behar aste gaur goizean ona, ezta? Malgutasun hori ematen digu eta lekuarena, ezta ere, ezta? Ba, horrek dituen abantaiak aprobetsatuko ditugu segun zertarako, zein helburuetarako daukagun, ezta? Baina agian ezinbestekoa batzutan ba hori, jesartzea aulki batean, gela batean, batzuk, osea, nik uste dute sistema guztiek onurak dituztela eta beti argi izan da benetan zer nahi duzun, elkarbizitza oso onuragarria eduki aldituztela, ezta? Ni oso nahi naiz, klase gutxi ematen ditut aurrez aurre eta jendea izugarri gustatzen zait. Gustatzen zait jendearekin egotea eta solasaldiak eta baina nik uste dute, bueno, bakoitzak dauka bere helburua, bere momentua, bere errastasunak eta bere, ezta, onurak.
hori anekdota bezala, pixkat, guazi ginean ezkidetzen eskuartzen nahi honen hori guztia egin, eta zin ginen, modele, baditu talierrak, eta jondu zera, kontuz, ba, ez du talierrak, kontuz talierrekin, claro, elkarren arteko baloketak eta sustatzeko, kontuz, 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 eta kontuz, eta guk ez, nahi dugu, nahi dugu, nahi dugu, ze garantzitsua da, berdin arteko baloketa, eta zain ginen, bueno, hogeita bi astez, emezortzi astetan talierrak jarri genituen astero, izan zen erreko bat esan ez, venga, aukera ematen badu modelek probatuko dugu. Buelta eman behar dugu, emango dugu, baina. Eta funtzionatu du ederki. Osea, hasieran beldurroiek ere gainditu, saiatu. Probatu behar da, eta erantzuna arrontona da. Ze gainera, elkarren roteko beloketa sustatzen duzu, ez? Astero, momentu batean, badakitetan, bakotxa bere momentua, baina ari dira lanean elkarrekin tailarren bidez, ez? Uh-huh. Eta, bueno, mezoiek ere, batzutan beldurrak eta gainditzeko ere, ez? Hau sartu, probatu. Ba, betu, tailerrena pixka eta itzaki hartuta, laugarren galderara pasatuko gara, ze, bueno, neure esperientzia baten oinarrituta be, tailerrak, mudeleko tailerrak, berdinen arteko balazinuak oso ondo funtzionau leike, edo oso gaizki, ez? Osa, irakasle batzuk, osa, barkatu, ikasle batzuk ere, baz dute onartzen, bueno, eta neri emandako nota, zergatik, eta hau, eta bestia, bueno, orduan, horrek ematen dotza paso pixkat laugarren galdera hori. Ari gara irakaslei buruz, baina ikasleak ere oso protagonista dira kontu honetan, ez badira protagonistagoak, ez? Ze gertatzen da online ikaslearekin, nolakoa izan behar da? Ze gaitasun izan behar ditu? Ze askotan esaten da, eske denek ez dugu balio online ikasteko. Zergatik esaten da hori, ez? Edo ze gaitasun dago horren atzean? Vale. Bueno, ba, ikaslea. Ese grande es conocido. Ikaslea onlinean batez ere zuk ondo esan duzun moduan protagonista izan behar da. Sinistu behar du bera dala bere ikasketa prozesuaren protagonista eta modu horretan inplikatu behar da. Parte hartu behar du, bere ikasketa prozesuaz jabe izan, hori antolatu, talde lanetan, tailerretan, inplikatu. Ez? Protagonista izan eta inplikatu. Horren parte zara eta ez bazara inplikatzen ez dago ikasketa prozesurik. Horretan murgildu behar dira eta nola baita esateko ikasketa prozesuan busti behar dira. Bai, nik hori aipatuko nuke, ezta? Osea, interesa, benetan niri gertatu zait, hasi ginenean online ikastaroak egiten, nire beti etengabeko prestakuntzan ikastaroak motzak eta irakasle goi zuzenduta. Irakasleek ematen zuten izena eta hasten zitzaien egin behar zutela, porque ez duzun ez agendan jartzen, pentsatzen duzu, que pst, bai agar. Tarduan, hasten zen ikastaroa eta jende, ezke, begia da, onartuta nengoen ikastaro horretan, ez dute ordaintzen, ez dute agendan jarri, hasten zitzaien. Hori, bai, gertatzen, orduan ikasi genuen eta hilabete bat hasi aurretik idazten genien, izena eman duzu, egingo duzu ikastaro hau, eta bueno, hori, gauza hori jendea joan da ikasten, ez da, konturatzen online ikasteak alegina suposatzen duela. Zuk lortuko duzu ziurtagiri bat, hogeita mar ordukoa, horrek esaten du gutxi gora bera, hogeita mar ordu lan egin beharko duzula. Ez da, nik askotan, hasi nintzenean gure ikastaroak aurrera eramaten pilo bat egin genituela, oza, irumila ikasle euki ditut nire eskarmentuan 200 piko ikastaro desberdin. Da nik esaten nuen, ni supertxarra izango nintzateke nire ikasle izango manintz, nik ez dakit beteko nuen, porque guk pentsen genituen azte beteko epeak jarduera batzuk egiteko. Batzuk egin beharrekoak derrigorrezkoak eta beste batzuk hautazkoak. Eta hautazkoak normalean kontuan hartzen dugu ikaslea, ikaslearen pertsonalidadea ere, ezta? Zer ni oso soziablea naiz, baina ulertzen dut eta gertatu zait batzuk esatea, ber, nire jarduera egingo dut, baina ez dut elkarrenatu nahi, edo ez dut nahi beste batek nire inguruan hitz egitea, edo ez dut nahi nire iritzia hor ematea.
ez da? Tartan, benetan zuk nahi baduzu pertsona horiek ikastea, hori ere entzun behar duzu, zure bezberak dira, zure ikasleak dira, ez da? Tartan, zelakoa izango den etorkizuneko ikaslea, oso zaila da, nik bai ikusi dudala garapena eta ikusi dut jendeak hasi dela sinisten honetan, ez da? Eta denbora ematen diola, eta zaila hasten, izena eman badute ikastaro bat online, badakite alegina izango dela, badakite zerbait lortuko dutela, antolatzen dute haien agenda, eta gero eta soziableagoak direla esango nuke ere. Jendea zidala gehiago elkarbanatzen edo ausartzen, baina nik uste dut ere hori gaitasun digitala dala, ez da? Zelan egin harremanak ingurune digitalean, ez da? Zelan eman edo netiketarekin harremana daukana, ez da? Netiketa badakizue dela hori arau etikoak edo erabiltzen ditugunak ingurune digitaletan, bai? Gure iritzia edo irudia babesteko, bueno, hortik nik uste dut badagoela aurrerapen bat. Nire esperientzia ezkiretzako ikastaro honetatik da, hurbiltzen den jendea oso motibatuta datorrela ja, ze gaiak bera ja erakartzen du. Ordan, karo, gaiak berak ukitzen ditu bizitzako esparro guztiak. Ordan, etortzen dira motibatuak, etortzen dira konpartitzeko prest, esperientzian joa dute bizitzan zer den gizarte ezberdinkide batean bizitzea eta nahi dute hori partekatu. Eta orduan, protagonista izatea ezinbestekoa, konpartitzeko gogoa izatea ezinbestekoa, ausartzea ere bai. Eta gure esperientzia da normalean, bestaldetik ematen diozunean aukera, hori, direnak erakusteko, beren estiloan gauzak esateko, batek berso bat botaz, besteak idazlan bat bitartez, besteak hausnarketa, hori guztian ematen duzunean, irekiten duzunean, jende implikatzen dela errex. Ze, topatzen du bere registroa, ez dakit nola esan, igual da hori, ez? Laguntzea bere registroa botatzen eta berak bere registroa biltzea. Eta normalean sorpresa izaten da horrela sartzen direnean gero edatzen dutela zuk baino ustez gehiago egiten ari direna. Ez? Ba batean esaten dizute, jo, pues zuk esan, egin hausun arketatxo bat zauden eskolan, ba, pues begira, pasaren egunean, kuadrilean, tabernan, egon ginen behak eta konturatu gabe, eramaten dute egiten ari diren hori, beren bizitzara, ze azken finean proposatzen duguna da, mudelen duzu zure etxe babestua, baino mudelen ere txertatu ditugu sare sozialak, ze nahi dugu sare virtualetako herriko plaza horretara atera, baina gero esaten digu eta gero joan zure etxe fisikotik, joan zure herriko plazara, ez? Pixka bat hori gurtzatuta, iradokizuna botaz, jendea, hartzen du bere bidea, ez dakit, sorpresi ez daten da, ez? Uste dizunan protagonismoa, malgutasunar bere registroa, bueno, edatzen da, hori da gure esperientzia, baina baita ere da, ezkidetza, gaia, ardatza, eta horren inguruan mugitzen da azkenean guztion bizitza, ez? Pixka bat. Nik entzun dut ere zelan izango den ikasle online etorkizunekoa. Nik uste dut hezkuntzako hezkuntzan ari garenok ikasleak konplexuagoak garela. Ba ezagutzen dugulako gaia edo buelta gehiago ematen diogulako horri, ez da? Eta suposatzen dalako ere irakasleok jakintzaren jabeak ginela, ez da ezagutzaren jabeak, eta ja ez gara argi dago, danak inork ez dakiz zer gaur egun, ez da, oza, esaten du hori entzun nion, Feliz, ezin izan duela lasaiatik, bere zaldia oso ona da, berak esaten du, que todos somos ignorantes, ahora, lo que pasa que yo soy ignorante de esta parte, y tú eres ignorante de esa, eta benetan horregatik elkartasuna eta elkarkidetza behar dugu, ez da, porque elkarlana ezinbestekoa da, ze benetan dana zabalik dagoenez, ba, eta horregatik nik uste dut ere jendea, eta gaitasun digitala da, eta gero eta zabalago dago elkarlanerako. Ni horre, alde horregatik ere oso optimista naiz. Eta, bueno, zuek esan duzue, elkarlana, partekatzea, eta nire esperientziak erakutsi dit, online ikaslea defektuz, komunikatiboa da. Foro bat usten diozu, eta irrikan dago, bere iritzia partekatzeko, besteekin eztabaidatzeko, eta benetan aukera dutenean aprobetzatzen dute topera. Está, okay. Bai. Bueno, eske Make Raquelen ikaslea da oraingo ikastaro batean. Orduan dana familian egiten dugu. Bai. Bueno, ba, nik uste dut
hemen latigoarekin ari naz denborarekin, bai, irati. Eta bueno, nik uste hemen amaituko dugula. Oin, nik labur bilduko neuke esaldi baten, ez? Esandakoa, bai irakasleen aldetik eta bai ikasleen aldetik, osea, dano garera ikasle, ez? Osea, mundu honetan, online munduan, azten ari da, tendentzia bada, gero eta zabalduago dago, edo datuago dago, baina egia da, ikasle garela danok, eta hor mugituko garela, ez? Eina handi batean, hemendik aurrera. Orduan, bueno, ba, beste barik, eskerrak eman, espero dut interesgarria izan izana, denbora neurtuta, eta eskerrik asko danoi. Eskerrik asko.